irratian, Ezbaian. Gorka Santesteban. Buen entzulok eguardion, 12:04 minutu dira eta hemen Ezbaian gaude, Bueno, arazo tekniko batzuk izan ditugu zezenekin, baina hementxe gaude, Don't stop. Urriko, azkengo larun bata da, Eta mentxe gare Ezbainen. Eta goza izango dugu Ezbainen, dira gaur, zaindu zaitez izango dugu, bainez mugikarekin, Bueltauko da enez mugika, baino bi hilabetez behin dola izango da gurekin. Eta ondoren, gure bertzaitza agenda, gure euskaldeko agenda eta bertso batzuk. Eta hazen gara kanta berri batekin, Azken aste hauek kanta berri ari dietatzen eta gu jarriko dizugu urrengo saioetan. Eta hemen dugu Janina Arantzabe esan ezinen kanta berria, aurapen kantua, Leicester disko berria aterako du, Durango atzogarako. Eta da, oraindik bestia zuekin, esan ezin eguardion guztioi. Zen ingeradan ikusi duzu zure itzala itzaltzen argia eta iluna dena berdina zen ta beste behin isilik erori zinen ta orain hemen isilune hau zaintzen enuen jakin hobeto egiten orain digo goango nola utzi nintzen enuen
jakin hobeto egiten. Oraindik gogoan dut nola utzi nintzen. Nola utzi nintzen. Enuen jakin hobeto egiten. Oraindik gogoan dut nola utzi nintzen. Nola utzi nintzen. Enuen jakin hobeto egiten. Oraindik gogoan dut nola utzi nintzen. Nola utzi nintzen. Zaindu zaitez. Eneritz Mujika. Amets goxoak izan aldala nerekin, aldala Parisen soineko urdin batekin zuk hitz egin Bueno, pixka barandu, baina hemen dugu Eneritz Mujika, da nireaz, 3 ordu joan dira zure eskuei begi. Gainera pasean ikasturtea, bueno, kontatuko dizuet, sekretu moduko bat, Notre Dameko hemen egiten genuen batzutan garauta, baina uste lehen aldia dela zuzenean egiten duguna. plazan hartu zait Eta badakizue, eneritzekin zaintzen gara, bai elikadura aldetik eta nola gauden pertsonak. eramateko ibaia Eta agurtu egingo dugu, eguardion Eneritz. Bertan, Zer moduz? No? osongi, Bai, udazkenean sartu ga, udak lasaita atzean utzi dugu, eta berriz ere mekarazuekin. hoi da, zer pasaduzu da ondo? Oso gustora, lasai, familiekin, disfrutatuz, ondartza, primera ikain. Ze ondo. Oso gustora, Bai, oso gustora, lasai, ez naiz mugitu inora, hemen inguruan, eta oso ondo. Hemen inguruan deleku ederra daude bisa. Bai. Behin egon nintzen ondarroan eta mutrikun eta zona horretan, eta politxa da zona hori Eneritz. Oso polita, bai. Bai. Bueno, eta berriro kurso hasiera eta gauzako diek, beti gertatzen dien garaia da. Bueno, hasi aurretik bidai zen idan albiste bat Galizian zer berbait debekatu egin dutela, ez? Bai, edari energetikoek debekatu egin dituzte guztiak. Bueno, oso notiziona da. Bai. Azkenan, alkoholdunariekin aldera dituzte edari energetiko hauek. Kontutan eduki barra dugu kafeina eta taurina bezala bizigarriak dituztela, eta geroz eta nerabezaroan eta adinkoetan kontsumoa areatu da. Azteko ikustea, gehien bat, 8 urteko galiziarren gutxi gora bera, indiketen arabera, 140ak más o menos, kontsumitu hori duela, hori azkenen datu oso esanguratsuak dira, kontutan eukita kalte dituzten edari. Bai, Eneritz? Bai, ez dakize arazo daun, baino ahoita panitezait, nik oso urrun entzuten dizut. Bai, ez dakit. Ez dakit aizearen gatik den, gaur edo ze pasatzen den, baino... Bueno, jarraiten dituko dugu bizi eta hor esaten zenuen, ez?
Bai, hori ikusten da asko gazteak edatute bebidariak, gazte asko gaine ikusten ditunik. Bai, ikerketan arabera esate zuten bezala 40% kontsumitzen dituzte eta mutilen kasuen gehiago, 49,6 handiagoa da nesketan baino. Eta kontutan kontutan eduki barra du gehien bat, eragin ditzaken kaltea. Alde batetik kontzentrazio zailtasunak sortzen dituz, azkenen kafeina excitante asko dauzke, bizigarrik, eta gero bizigarri horiek bai aldi berean egiten dutena da, bihotz frekuentzia asko areagotu, handitu. Orduan, ikusi da, urduritasune, konzentrazio falta, digestio aparatuan de bai arazoak, adikzioa eraberean sortzen da, ze azkenen... Bai, claro. Claro, behin probatuta gustate zaie, eta gero eta gehiago nahi dute, eta nola aktibo mantentzen dien, adikzioa de bai sortzen da. Orduan, niretzako oso notizi ona da hau. Azkenean, honekin lortu nahi dena da, adin txikikoetan debekua lortzea, eta gero, nik uste gaina edari hauek ezin diela saldu edozein lekutan. Ezin die egon eskuragarri edozein lekutan edari hauek. Urrun, ze oso eskuragarri daude, eta azkenen olako gauzek daudenen aldozo kudeak eta hon batin edo ez. Moida. Oidazu gozoki bat probatzen duzunen bezala. Gustatzen bali mazaizu, pues claro, berriz aukera daukezu, berriz probatuko. Errepikatu iten da. Ez bazaizu gustatzen, segura aski ez duzu berriz probatuko, baina gustuko balin baduzu, normala da adikzia sortzea. Bai. Notizio zona. Bai. Bueno, eta gaurko goia udazkena eta elikadura. Bai, udazkenean sartu bera, sartu ginen aspaldi, baino eguradien arabera, ia aste honetan hasi da lehengo goizeko hotzak egiten, eta ze horren arte egoizea eta kriston beroa, eta... Bai, berez, urte honetan daukagun eguraldia ez da oso ohikoa. Horrean udazkenean normalen euria oparogoa izaten da, temperatura egiten da, eta eguzki orduak murriztu egiten dira, baina aurtengo kasua oso berezie da. Eta gero de bai, nik ikusten dudana da, udazkenean, lehen esan dizudan bezala, udako lasaitasuna normalen atzen uzten dugu, eta murgiltzen garaia egunerokotasunean, eta azkenen egunerokotasun horrei de bai aurregin behar zaio. Eta horrek guztiak, estres horrek guztiak, azkenean ez higadura fisikoa o movimentu fisikoa eta emozionala dakar, eta ez da raroa orduan errutina hortan sartzen ganen ez nekea, sentitzea, gogo gabea de bai askotan, eta baita askotan ere, nola gure sistema immunologikoa de bai jeitsi egiten den, gripe sintomak sentitzea de bai oso... Ez nekin? Bai, horrengatik da garrantzitsue. Hori dela eta horrengatik esaten dugu dietistak ezinbestekoa dela, elikadura orekatu bat eramatea, garai honetan. Genen elikaduran bitartez, energia eta nutriente nahiko eduki behar ditugu. Orduan horrengatik da oso garrantzitsua. Horrela lortzen duguna da, hain prestaketa hon bat egiten balin badugu, gure garbituko dugu, gehien bat udatik gatozelako denak, eta udan gehiegi gehiago egiten dira, eta hain zaintzen balin bagara lortuko duguna da gure defentsak igotzea. Eta gripea, katarroak eta infekzioa salbuesteko, ze aurten, ez dakit zergatik, baina nik nire inguruan entzun ditut, infekzio asko, neumonik asko de bai,
bai, nik uste hortan honei ez, elikadura, udazkeneko elikadurai garrantzie eman behar zaiola. Bai. Prestaketa. Bai, eta ze jakin dira gomendagarriak? Bai, naturak ez, garai honetan ematen dizkigun produktuak erabiltzen baditugu, azkenean honekin lortzen duguna da, ez, gure nutrienteak errezago lortzea. Eta gainera, kalitatezko elikagaiekin, ez, eta gainera bertakoak. Orduan noain, egia esan, noaingo elikadura ez da bere zaintzaia. Adibidez, fruitu lehorrak gure elikaduran barne egon beharra dira berrindartzeko, ez? Oitako batzuk hemen inguruan intxaurrak, adibidez. Intxaurrak, almendrak, oikoenak urrak, eta gaztainak bai esaterako. Askotan ez, elikaduratik baztertuta dauden elikagaiak dira, uste dugulako sinismen faltsuak egiten dira horren inguruan, eta uste dugulako loditu egiten dutela, eta ez luke horrela izan behar. Azkenean oso interesgarrik die, beraien konposaketa nutrizionala oso aberatsa delako. Orokorrean fruitu lehorrak urgutxi duten elikagaiak dira, eta kontutan eduki beharra dugu proteinatan eta gantzetan oso aberatsak diela. Hori dela eta, nik esan dizudan bezala, indarra berreskuratzeko oso lagungarrik dira. Orduan, nik uste ez direla faltatu behar gure udazkeneko elikaduran. Bai egie da, batzutan, badaola jendea osorik eta gordinik jaten dituenean, batzutan igual digestio arazoa dauzken jendei, gehiago kostatzen zaitela digestioa egitea. Azkenen produktu gordina da, eta gehiago murtxikatu behar da, eta batzutan jendeak ez ditu ondo digeritzen. Baino, horretarako egiten dena da, ez da batez zaila, jartzen dira, aktibatu egiten dira fruitu lehorrak, uzten dira pixka bat uretan, urrepeletan, laburdutan, eta horrekin egiten da bigundu. Eta orduan gero, hori digeritzeko asko zeragoa izaten da. Orduan, hori da truko bat. Bai. Eta gaina oso erosoak dira, porque azkenean azkegun jan edozein momentutan. Fruitu lehor bat aldituzu jan edozein momentutan. Bai atxaldeko bat ikeko, edo bai amaiketakoan, edo imaginatu bazkaldu ostean postre moduan, edo batiekin, nik askotan inizan dut eta oso goxoa gelitzen da, brokolia, vaporean egoz. Eta gero nik, almendra batzu txikitu pixkat, hazi batzukin, olio pixka bota zartarin gutxi, pixka bat hor pasa fruitu lehorrak eta haziak, eta gero gainetik bota. Eta hasitzizo asko platero horrek. Bai. Oso goxoa gelitza edo orburuak almendrakin de bai super goxoa, edo espinakak pinonakin. Dike platerak igual ez gaudela inbestektuta, baino gero zeta gehiago egia dare bai, gero zeta gehiago jendea gauz gehiago probatzen ditu, eta hori de bai, ez? Azkenean? Bai, interesantea da. Egia esan zuen gaztainena, Hernanen gazten postua jarrita hola, gaina etxe ondoan dauket, así que un baten jungo naiz. Gaztainak egiteko zonak die, gaztainak indarra asko daukie eta bitartez, nik esaten dutena, gainera orain dago eguraldi politakin hartu poltsa bat bendira gaztein batzuk hartu, lehortzen utziun bat edo lau, eta gero poltsa eta asko betetzen. Eta indarra asko, kirolaritan asko da biltzen da. Ez nenekin, kirolari artean gaztainak. Esan dizuten bezala protein asko daukelako eta gantzko puru eta azkenen oso aberasgarrik dien nutrienteetan, orduan asko erabiltzen die kirolarik geroz eta gehiago erabiltzen du, gaztaine. Garaiekoa. Bai, joi da, beti esaten dugula garaiekoa, eta
NASA sistema terminologikoa hobetzen dituzten elikagaiak zein izango zien? Bira, beste produktu bat hemen Euskal Herrin asko dagona, eta perretxikoak. Ze ona, perretxikoak. Bai, perretxikoak. Ona. Jende asko pentsatzen da, oso jende askotan perretxikoak, baina zirke, elikagai horiek kalori gutxi dauzkate, eta gainera, pentsatu behar da, vitamina oso aberatsak diela. Bai. Vitamina horrek egiten duna da gorputzen eta produkzioarekin asko daude relazionatuta dago. Orduan, energia lortzeko eta mukosa abesteko, oso baliagarri. Eta baita ere oitako ezagarri aldi berean bronkiak babestu egiten ditula. Oso onak die, sistema immunologikoa eta sistema hobetzen baituztelako. Orduan, perretxikoek oso ona daude. Batzutan oso zaiak izaten dira aurkitzeko, Bai. Tentu zibili behar da, porque mendiak daude geroz eta beteago, baina. Bai. Baina, oso onak die, eta gero, edozein gauzak joaten dira. Bai. Prestatzen dituzu pixka bat maitasunarekin, gero apostatzen joateko, edo garnizio bezala. Zanaitot, bira, ja atera ditugu produktu hemen Euskal Herri daudeak, eta oso onak direna bagure. Otzuneko. Bai, eneritz? Joan itxezai gorka, ez dakiz ze pasatzen den, Bai, ezakit. Bueno, hola bukauko dugu ez, perre txikoekin, pixkatu di, osasungarria dela, perre txikoak. Edo zein eratara egin dezakegula, revuelto honen taula. Eta berurrengoan hobeto konexio beto bat izaten nahi, nik ustuz baietz. Eta bize, hemen di bilabetetara Gabon inguruan berriz ere elkartzen gehan, eta momentatuko dugu beste gaitxoa, badakizu Gabonetan, Santo Tomas eta horkoak. Aber ikusten garen. Bai, ia zazin ikusia, bera urten. Bera urten badauka bat eta elkarrekin. Hoi, sebaneriz, mila esker eta nahi duzun arte. Muxo handi bat. Aio, agur.
Arrakastaun irratian. Ezbaian. Ezbaian, bertsolaritza tartea. Bueno, eta bertsolaritza tarterekin agenda aipatuko dugu. Gaur taldekako silaba, siberua, lapurdi eta baseran joko taldeko bertsolaritza pelketa. Finaldiak, azparketa eta zizpa txispa taldekin zazpititan ponxoponea errikiko zonan. Gaur bertxaferia gaueko betetan apaztegerri... ber ondo esaten denun, apestegi berriko ganbaran, ametxarreus eta maian jamienekin. Zestoan igorro gabien omenez bertxaferia bertzetan arroabeko sozidadean, nigu izagirre, Aitor Meneltze eta Aitor Sale girekin. Zure ontzi galdua aurkitu zenuen. Bueno, bitxia da, joren ikusten ari garena da, Bartzelonan bertsoge aldea dugu. Plot Slam Festivala gaueko 10:00 oian arara, eta mañanea txopenekin. Zarautzen eskapa atxako seiretan plaza gorrian, euria egizero gaztelekuan oiera izpurua izango dira kantari, ametxartaiuz, nahen eruzondo, unaiturregat, eta, bai, noski, eta maien lu janbio. Bihari gorren Bizkaiko bertsoitza peketako bosgaren kanporaketa, atxaleko bostetan Lasarta aretoan, Eneko Aldana, Janire Arizabalaga, Oiana Baltra, Asier Galarza, Aixen Txausti eta Jone Larrinaga. Bihar zaldibian argikun izango da, eta maitan eta Baskal ostean, Zeben Bastian Lizatxo eta Aitor Meneltze. Bihar Tolosan inklusio bultzada bertso jaialdia mamitan, ametxarzaiuz, Beñat Gaztelmendin, Neandei Barzabal, Joan Ezi Jarregi, Jesus Meirazu, eta mehen Lujan Biogaia jartzen Unai Elizazu eta antolatzailea Hernanko Rubi taldea. Ondarruan anime popular atzeko sortitan bekoizinen, Igor, Elorza, Álvaro Latxe eta Rafa Rodekin. Eta oia hartzunen, biara amalaun emanaldia atzeleko seiretan oian iguaran eta amaiur luluagarekin. Ezbaian. Euskal Herriko agenda. Ez, hori gero etorriko da, Ezbaian. Bai, Ezbaian gaude, etara guazazen bertsoaldietara. Eta gaur, errekuperatu egin dugu 2008ko konfinamenduan bertsozal elkarteak egiten zuen bertsoaldi batzu barruan, jendea animatzeko eta entretenitzeko. Eta gu, bidaiak ekimenekin, bi bertsoaldi entzungo ditugu azteko, bertsofanen zagroten bezkaltzen, Eldi Pagola eta Unai Mendi Zabalekin. Ta 13 urteko zure semeari trago bat eman diozunean, ondoko maitik Unaik kargu hartu dizu.
Saro direktori ze familian, eta 13 urteko zuen semeari trago bat eman diozunean, ondoko maitikunaik kargu hartu dizu. Tragorik trago dabil, eskuinta ezkerra, edate hortan ez da semia alperra. Gerora irtengo da gaueko okerra, seme gaztiaren zat ejemplu ederra. Sagardoan lurrean hau zitzaigun jaio, beraz kultura zein dan esplikatzen jaio. Nere semearekin zaudela lasaio, kalte ginezkero antzemango zaio. Beraz zu zaude lagun ni baino lasaio, semia hortxe da bilbasuan karraio. Hirugarren tragua jadanik arraio, hortako edadiare etorriko zaio. Edade ederrikan ez alda beretzat, zuk ere alakorik hartuzkero aintzat. Islada baten zerbait ikusteko behintzat, balda ispilurik ejemplu honentzat. Neri jarraitze hori ez dago erraza, txuxen baita unairen konpasa. Batetik bestera ixe oiliteke pasa, gaur sagardua daukata bilar jinkasa. Beraz ala zabiltza mutil gazarren gixan, ze kastakua zeran ohartuan nintzan. Nere semearekin zabiltz lege gintzan, errezila usteta patzolua izan. Ta zu berriz txalaka ustelak jotako, gizen ustetan zabiltzta gaurkuan plako. Aburuzakok dira gaur pozik pasako, gerorare etzaie klienteik faltako. Bai edango degu biok barra, horixe izango da faltadan bakarra. Benga kupeletara segitirritarra, alimenta ezazu barreneko arra. Nik ala segiko det lehengo planian, puliki katraguan lanian. Zuda mutuko zera denboran joanian, pasiluan botaka etortzen danian. Botaka egitea omen delitua, aintzat hartuko det zure predikua. Semea badabilkit ondo mugitua, lasaiatzean dauka zeinek garbitua. Hortu izan dugu, Unai Mezemala eta Eli Pagola, eta orain bertso kafe ostean Sagardo Tragoz eta Tragozko bertsoaldi hau entzuko dugu ere, bai? Kafe hartu duzu, baina trago bat igual nahiko zue. Aloine eskatuko jot, trago bat atatzeko eta osatuko zate.
Ez dizu gehiago esango. Naizta munduan izaten degun innovazio zerrenda, azken urtetan pasa zaiguna, elik ezin du izenda. Orain moderno jarri zeranez, azaldu ezazu benga, baso borobil hori eskutan, txotxetik nola hartzen da. Bada txotxetik hartu liteke, basotik baino hobeto, eli beharra ere badezu pixkat modernizatzeko. Baina txotxaren kontua esan ta betetzen da perfecto, baino problema gehiago daukat bertan sudurra sartzeko. Beraz ez da hain errez ikusten, sudurra nola eta nun. Begira zazu nahi laguna, ze diferentzi daukagun. Nola basoak ta bere letrak, nahiko arreta diogun. Basotan argi ikus liteke, aburuzak zenaio du. Aburuzak ekopatik egin, izan du 11 saio, kupel bateko sagardorikan, onenak arraio. Baina zu ere zuko zuluan, eli nola zinen jaio, oraindik batez pakizure, gaur glamurra deitzen zaio. Orain glamurra maite dezula, kendu zaitez tira. Lehen ere pixkat egona bainai zure eskuei begira. Kopa fin bat bere oinakin, ikusi liteke dida. Horretarako glamurraz gaindi, eskufinak behar dira. Nik eskufinak badauzkat eli, tan ere behatzak kontan, bakoitzak bere estilo hortan egin genezake topa. Diferentiak gera izatez, ta ezkera elkarren kontra, txoteko pasto bat ezkerrian, eta ni txoteko kopa. Naiz eta hemen izan litezken kopetan zenbait alderdi, berrikuntza ondo dagola eta bazuek berritzen segi. Zer nahi dezue ba esatea, sagarluak inexeri, ta kopa edo basoa izan, berlintxu sartzen zait neri.
Berdintxo dio baso luzia edo kopa izatia, formak ta formak sekula ez da izaten gure kaltia. Batzuk oinaio bestiak hau nahi, galera ta empatia, importantena barrundagona, kalitatea izatia. Hortze zen dugu, nahi Mendizabal eta Eli Pagola, etaren guazen, nahi zuzen ere, Nafarroko txapelketara eta aurreko baten, Joanes Ilarregi ganbarra gaian botateko bertsoaldi hau entzungo dugu. Geltokira iristean, zure zain dagoela ikusi duzu. Ez zenuen espero. Erasmusera joan nintzen ni, hau zen buruan neukana, urte oso bat han pasatzeko, lasai Kolonbian barna, baina bikote bat nuen hemen, hori zaintzeko ze lana, urte betean ezin bai ginen, hurbildu elkarrengana, hurbildu elkarrengana. Ta telefono zerabakia hartu genuen erdibana, bitako inork ez genuen nahi, baina eten zen harremana. Bitako inork ez genuen nahi, baina eten zen harremana. Erasmus batek ta urte batek sortu lezake nastea, banantze horrek hainbat denboraz berekin du desgastea, alere ez da pasatu hemen bitako inor aztea, naizta dakidan oraindikan ez dela nere emaztea, dela nere emaztea. Nere zain dago ni gaztea naiz, ta bera ere gaztea. Ea posible dugun berriro lehengo lekutik astea. Ea posible dugun berriro lehengo lekutik astea. Musika entzutea gogoko alduzu. Egunari erritmorik onena jarri nahian ere ibiltzen alzara. Eta akaso, konpainarik onena ere bilatu nahi alduzu. Ataun irratian, eguneko 24 orduetan eskainiko dizugu konpainarik onena. Musika, humorea eta baita kontu serioak ere. Entzun orain irubebikoitz.ataunirratia.eus atarian sartuz. Ataun irratia. Jarraitu Ataun irratia Spotifyen. I can't feel no better.
Gure saioetan entzuten dituzun kantuetako asko, zerrenda ezberdinetan dituzu entzungai. Entzun itzazuzuk nahi dituzun kantu guztiak, Ataun Irratiaren Spotify kontuan. Euskal kantu berrienak, nazioartekoak, garaibatekoak eta zuk nahi dituzun guztiak. Kuskusiatu, gozatu, abestu eta dantzatu. Jarraitu Ataun Irratia Spotifyen. Ezbaian. Euskal Herriko agenda. Bueno, entzulu leo, bakoaz zen gure agendarekin, Bueno, eta aste buruentan eta hurrengo egunetan andoainen gaztetxeko urte hurrena izango da. Eta gaur esate baterako The Rave Truckers, The D-Lights eta entzuten garen Legazpiko taldea, Jon Diller handeko txandoengo gaztetxean izango bai dira, Gero bestalde EHDF, Zibilbedi, Transguixe, Eskabidean, Katu, Los Toplichireos, Burutik, Txoriñoa Kalorian, Aitxuri, Kalekurdana eta azken zuztera izango dira, Ilargi Parkean Berriozarren. Bueno, eta talde hau garaibatekoa Los Rebeldes izango dira gaur Bilbon azkena aretoan, Bueno, eta kantu hau zein ez du zautzen Mediterráneo, Huezki kanto joko utele eta jendea kantatzen hasiko dela, Déjame llevarte este verano donde está la acción. Mediterráneo, ruta de calor. Bueno, bestalde gogoratuko dizuet gaur goizan zehar Tolosan su azoka duzuela. Villa Bonan azoka ekologikoa. Eta Tolosan Larramendiko jaiak direla ere, Si buscas sensaciones, aquí hay algo realmente especial. Bueno, eta baitare talde hau izango da Grises ez dako taldea gaur da badaban. No estoy solo en mi soledad. Baita ere gaur Janus Jester izango dugu Ainorako zineman atxaldeko 7 bietan. Larrabetzu nori bai gaztetxean izkanbila, berandu baino mazkiz eta aukera okerra. Irunen Gipuzkoan Zapaltza plazan, STR, Noek eta DJ J. Martina.
Eta bestalde, dantza, gaur berdantz estreno izango da, dantzaz kompainia, Lekuona fabrikanaren terin, atxaldeko 7:00. Zigoitean antzerkia andereño, Anitu eta Marabizekin, atxaldeko 7:00. Bihar generorantz, gure antzokian bilamaran 7:00, generorantz, kimoa dantza kolektiboarekin, Canta y no llores, porque cantando se alegran cielito lindo los corazones. Bueno, eta gaur badakizue ura bere bidean beken izango da. Besteak beste, Doctor Deseo para Arabelun, derun tremen, sorotan bele, gozategi, mikrodangarin, zea maiz gatibu, Rafarro eta entxoien, ez nebeltza, eskakeitan, Ento Sarmindo, Rosalén, Ola Salvador, Kalakam, Bulego Arneo Maxunet, eta entzuten agenegaren, Idoia Zurmendi. Bueno, eta Idoia Zurmendinen viejo arafonekin, agur zeragoaz. Horrai musika izango duzu eta guk hemenik bi azetara bueltatuko era. Bitartean, ondo izan, aio eta disfrutatu. Cobarde quien no canta, gritaban los valientes caminando al carbón a trabajar. Los días en la sierra, la vida al azar. Cantar y cantar, cantar para no olvidar que cantando se alegran los corazones. Cantar a la vida y cantar y cantar y cantar, cantar para no olvidar que cantando se alegran los corazones. Cantar a la vida, cantar en la vida, cantar por la vida, cantar. Vuelvo a recordar, vuelvo a escuchar refraneros sin dinero, afortunado.